gaurko dokumentalean 3 landare aurkeztuko dizuegu National Geographicen. Gure taldea eta gure ekipoa Ulia mendira joan dira eta joan gera ikertzera, eta San Robertoren Zaingorria, Menta eta Gorostia aurkeztuko dizuegu gaurkoan. San Robertoren Zaingorria sendabelarra da, eta Europan, Asian, Ipar Amerikan eta Iparraldeko Afrikan dute jatorria. Herri sendagintzan erabiltzen da, gaineko milarako eta sudur odol ateratzeko ona omen delako. Lore morea dauka eta ez da zaila aurkitzen. Hosto egitura tipikoa dauka, lore behiak ditu eta fruta baita ere emate ditu. Gure kasuan, behin baino gehiagotan ikusi genuen ulia. Barne erabilerak infusioetan erabiltzen dira eta kanpo erabilerak zaurientzako erabiltzen dira. Oraingoan, menta aurkeztuko dizuegu. Eta hasteko menta sendabelarra da ere bai. Eta mentaren zapore eta usainarengatik gastronomian eta medikuntzan asko erabiltzen da. Menta jatorriz Mediterraneotik eta Asia erdialdetik hedatzen da. Bere barruan 13 espezie artean deskribatu dira. Sendabelar bezala erabiltzen da, batez ere arazo digestiboetarako eta nerbioak lasaitzeko. Ez da iraunkorra. Klima hotzen aurrean eta lore more eta arrosak izaten dituzte normalean. Ez da zaila aurkitzea eta etxeetara ondo egokitzen dira, hotz handirik ez badu egiten. Ulian asko ikusi genituen, eta barne erabilerak 20 gramo menta eta 20 gramo labandako lore ura irakiten, eztulak egiteko eta lasaitzeko erabiltzen da. Orain, Gorostia aurkeztuko dizuegu. Gorostia ez da sendabelarra eta babestuta dago. Gorostia zuhaitz txikia da, dioikoa dena, landare berean bai sexuarra eta bai sexuemea gortzen direlako. Zatiemeak fruitu gorriak ematen dituena da. Europako hegoaldean eta ekialdean, Afrikako iparraldean eta Asiako hego-mendebaldean zabaltzen da. Hemen gehiagizko ustiatzearen ondorioz, halere gaur egun Gorostia babesturiko zuhaitza da. Ulian bakarrik aldi batean ikusi genuen. Eta orain, Ulien aurkitu genuen bitxikeriak, hemen asto bat ikusi dezakegu, guri bronka edo bere territorioa pentsatzen daizela aire ginela sartzen, eta kriston buiak bota zizkigun. Gero, horretaz aparte, beste hainbat bitxikeri ere bai ikusi genituen. Lehenik eta behin, bakarrik 10 ateratzeko balio duen izaki biziduna, bere baimenarekin jarrita. Eta azkenik, hemen ikusi izakegu izaki bizidun arraro batzuk, ezakit zergatik talderan joaten diela bakarrik, eta beharrezko dutela jatea.